Kaixo, bideo honetan ikusiko dugu SketchUpekin 3 dimentsioetan nola lan egin. 2 dimentsioetan oso politek egin ala dire ikusiko duzu 3 dimentsioetan askoz espektakularragoak ikusten direla. Orduen, kendu dugu muñekoa, egingo dut kubo bat. Orduen, hartuko dut hau, karratu bat marraztuko dut, eta hemen behien ikusten duzu dimentsioen ezin tokian 1,97 metro, puntu eta koma 1,90 metro. Kasuetan ipiniko dut 2M, puntu eta koma 2M, teklatutik. Sortu dozte ja, nire karratua. Egun gotzet altuera bat. Hartuko dut, erremda hau, eta puntutxoak dago zenean, klikatuko dozaguarekin, eta goruntza eramango dut. Eta ikusue, zigiten dela. Altuera hartzen da bela. Bai datiko dut teklatik 2M, altuera bai 2 metroko izan diren. Eta hortze daukat, kubo bat. Bai? Zer egin dezaket kuarekin? 2 dimentsioetan egiten dela gauza berdina. Margoztu dut. Bai? Zabaltuko jaku orain koloren paleta, eta bueno, bai bendukat. Bai? Bolo jau edo erreminta oso importantea da, bai, orbitar, behitu rendik. Gura eta bera, bai. Eta, bueno, dana marraztu eskero, asko marraztu eskero, zoe polito eratzen da. Bai, momentu batean, eratuko da grabazio eta gero irakutsiko dutzuet, kuboa margoztu. Bueno, behemeko. Bai, igual, margoztute, politiago edo argiago ikusi lehiki ikasleak. Bai, solido platoniko bat dela, 6 aurpegi dituena, eta 6 aurpegi horrek karratuz osatutakoa. Eta karratu guztiak berdinak direla. Bai? Hori da aukeretako bat. Bueno, irakutsiko dizuen beste bat, egingo dugu beste alketatxo bat, igual, marrazketa teknikoarekin zer ikusi gehiago daukana. Baina, bueno, zerbaitetarako balio dezake. Bai? Orduen hartuko dut. Bueno, egingo dut horrelako zerbait. Hau altxatu dezaketako bat. Hemen endeiket, hola bizitzen, Horrezki jaratxo bat, ez dut lortu. Gortxo bat holan, selekzionatuko dut, eta ia orain bultzatu dezakedan, goruntza, bai. Gero endeiket hemen, hortxe beste bat. Eta, bueno, hau, jaitsi dezaket. Bai, igon dezakean bezala, jaitsi dezaket. Eta, bueno, hemen deko erreminta bat, akotazioak egiteko. Adibidez, hemen dikona, klikatu behar da, hori zen. Hemen dikona, klikatzen dut, erpin bietan, bai, eta horan akotatu dezaket. Berdin, margoztu, bai, gero hemen, kamera, balen iten geduna gogoratzen duzue, ikusi dezaket, goiko bizta, ikusi dezaket, bekoa, eta, bai, baina, bueno, hau igual gehiago, parkatu, kamera, gehiago, marrazketa teknikora begira, baina, bueno, dantarik emon dezakegunez, bueno, nosbait, egon barbaldin badozu marrazketa teknikoa, badakizu hemen erreminta bariagarria dugula. Bueno, duen, ikusi dugu kubo nola egin, ikusi dugu zelan aldugu zen egin solido desberdinak. Eta adibidez, solido platonikoekin jarraitzeko, imaginatu gure dutela tetraedro bat azaldu ikaslei zer da. Bueno, animatu daiteke eta nik tetraedro egin. Igual horrek denbora gehiago behar deu. Eta egingo duguna da, aukeratuko dut guztia, ezabatuko dut, egin ezaguna da, jendeak egin da belana guk erabili. Horretarako hemen dekogu obtener modelos. Hemen dekogu galeria bat, irudi eta lan desberdinekin. Orduen, aukerako dut, adibidez, ipiniko dut tetraedron. Ingelesez ipiniko dut. Eta hemen dekot bat, adibidez, lehenengoa. Aukeratzen dut. Eta galdetuko duzte, ia gure duten deskargau. Orduan, hemen dekot deskargar modelo. Gure dozu zuzenean deskargatu, bai. Eta behitu. Ipintzen dut adibidez hemen. Jatorren, eta hortxe dekot. Tetraedro. Zer egin dezaket? Moldatu. Hartzen dut hau, aukeratzen dut, aurregi hau, eta neurtuko dut. Hemen dikona, esaten duzte 1,52 metro dekot. Eta nik gure dut 2 metrokoa. Gure dut aldatu tamainua bai, eta badekot. Egin deiket bai, kolore ipinik.
ikusten duzue, oso errez egiten dela. Barkatu. Aukeratzen dut beste aurpegi bat. Bueno, joango gara berdeetan. Pintzelotzet, aurpegi hori berdea. Biratuko dut apur bat gehiago, hirugarren aurpegia ikusteko. Eta ipiniko txegu urdine. Eta laugarren aurpegia, hemen dekogu, aukeratzen dut. Batzutan ez da zetan seleziona behar, zuzenean horrein ezkero da. Baina, bueno, igual apurtxu bat seguro lan azenez, lan aseguraten dut danak urteten dabela. Bai, orduan hemen dekogu beste solido platoniko bat, lau aurpegi dituena, triangeluz osatutako. Bai? Eta ikusten duzu zelako errez egiten den. Bueno, nik kanpotik egin dezakedana da konpartitu beste batekin. Orduen, lan bat egiten baldin badozu eta besteekin konpartitu gure badozu, bueno, hemen klikatuko geunke eta galeria horretan gordeko litzateke. Atarako dut beste bat. Hemen. Ikusiko dugu adibidez, dodekaedroa. Bai? Prozesu berdina, bueno, ikusi zuen zelan agertzen da. Ia agertzen duten ondon. Portxu bat harretan dago. Bai, emitzen. Bai. Buscar. Bueno, 167 aukera dekote zela esaten uste. Eta, bueno, hartuko dut adibidez hauze. Hau tutorial batan. Ez dago bat esmarboztuta. Bueno, hartuko dut hau bila zer esaten, parkatu hau. Bai, segurazki hori eukiko dut aukera modeloa deskargetako. Askotxotarretan duzte ez. Deskargar modelo. Eta, bueno, behitu zelako ondo ikosaedro eta dodekaedroa dekoteze biek batera. Bai, klikatzen dut edo non. Eta oin, horritaten, ia ondo doan, ez dakit ez dekote ordenagailua, barkatu. Zuma oso ondi dekotelez, txikitu ingo dut, bai? Eta hor ikusten duzu, bata pentagonoz osatuta dagoena, 12 pentagonoz eta bestea 20 triangeluz. Eta, bueno, orbitatzen ikusiko genituzke bere propietateak. Lehen esan duten moduen, aldo personalizatu. Tamainoak aldatu, koloreak, eta bar. Bueno, ikusten duzu, ikusi ditugu, erremente gutxi batzuk, baina honekin marabilak egin daitezke. Baina, segurazki, gehiago investikatuz, gauza askoz gehiago lortu daitezela. Bale? Venga, hau izango da guzti orduan. Gero arte.